asteartea da eta honako albistak dizkigu. Ostegunean emanen dute Iruñeko talde bortxaketaren auziko epaia. Altsasuko gazteen aurkako epaiketaren 6. egunean Guardia Zibilaren kapitainak lekuko gisa deklaratu zuen. Haren esanetan eraso planifikatua izan zen. Idoia Villanueva senataria izan liteke Podemos aldu guren hautagaia Nafarroako gobernurako. Iruñan estatuko zerga agentziaren bulegoan izandako eztanda handi batek kalteak eragin ditu. ELA eta LAB sindikatuek deituta Iruñeko Aitameniren langileek elkarretaratzea egin dute enpresak inposaturiko azken murrizketak salatzeko. Eskubide sozialetako departamentuak gazte justiziako eguneko zentroa jarriko du abian. Nafarroako gobernuak 580.000 euroko laguntzen deialdia ireki du Nafarroako unibertsitatei eta garapenerako gobernuz kanpoko erakundei zuzenduta garapenerako hezkuntza arloko proiektua finantzatzeko asmoz. Trinitario eta Nauto utzi eta Bilabesa zerdigunera joateko aukera izanen da gaurtik aurrera. Astearte honetako albisteekin hasteko ortzegunean emanen dute Iruñeko talde bortxaketaren auziko epaia. 5 akusatuak kartzelan dira epaiaren zain. Epaiketa bukatuta sententzia ateratzea hilabete bateko kontua izanen zela esan zuten auzitegiko iturriek. Magistatuen deliberua baina 5 hilabete luzatu da eta 2016ko San Ferminetako talde bortxaketa gertatu zenetik ia 2 urtera helduko da epaia. Ostegun honetan jakinaraziko dute, arratsaldeko ordu batetan Nafarroako Justizia Auzitegi Nagusiko 102. aretoan. Sententziaren irakurketa publikoa izanen da, baina auziaren inguruan sortu den zurrunbilo mediatikoa dela eta hedabideek aldez aurretik eskatu beharko dute aretora sartzeko akreditazioa eta ezin izanen dute barruan irudirik edo soinurik grabatu. Epaiketa bera ere ateak itxita egin zuten iazko azaroaren 13-tik 28-ra akusatuen naiz biktimaren intimitatea babesteko. Sevillako 5 gizonezko eseri ziren akusatuen aulkian beste horrenbeste sexu eraso delitu eta indarkeriaz edo larderiaz egindako lapurreta delitu bat egotzita. 22 eta 25 urte arteko kartzela zigorrak eskatu zituzten haientzat. Zehazki fiskaltzak 22 urte eta 10 hilabeteko kartzelaldia eskatu zuen 5 akusatuentzat. Akusazio partikularrak 24 urtera igo zuen eskaera eta herri akusazioek berriz 25 urteko espetxaldiak galdegin zuten. Defentsek berriz absoluzioa eskatu zuten eta epaia atera arte akusatuak behin-behinean aske uzteko eskaera egin zuen Agustin Martínez Becerrak defentsako abokatuetako batek. Epaimaiak ez zuen halakorik onartu, hortaz, 5 auzipetuak kartzelan dira gaur egun epaiaren zain. 3 Iruñeko espetxean eta beste 2 Guardia Zibil bat eta militar bat Madrilgo espetxe militar batean. Altsasuko gazteen aurkako epaiketaren 6. egunean Guardia Zibilaren kapitainak lekuko gisa deklaratu zuen. Haren esanetan erasoa planifikatua izan zen. Altsasuko auziko ikerketaren arduradunak Guardia Zibilaren kapitainak lekuko gisa deklaratu zuen atzo epaiketaren 6. egunean. Haren ustez, eraso antolatu egin zen eta horretarako 2016ko ekainetik urrira arteko 4 aurrekaria aipatu zituen. Kapitainaren arabera, tenienteak eta auzipetuetako 2 elkar ezagutu zuten horietan Jokin Unamuno eta Adur Ramirez de Alda. Horrez gainera, urriaren 18an ondorio horretara heltzeko hainbat elementu daudela deritzo. Kolpatutako gure adiskideak ez zeudela mozkor, tenientea Joano izen taberna batean zeudela lasai-lasai eta bat-batean ikusi zuten iraintzen hasi zitzaizkiela. Horixe Guardia Zibilak errandakoak. Kapitainak ezin izan zuen gehiago sakondu izan ere, gaur edo bihar aditu gisa deklaratuko du. Hain justu, epaiketa punturik mamitsuenean sartuko da, akusazioa Guardia Zibilaren txosten horietan oinarritu baita auzipetuei terrorismo delitu egozteko. Gertaerak terrorismo delituarekin lotzeko jauzia frogatzen ahaleginduko da, aitzitik, defentsak argudio hori bertan bera botan nahiko du.
Atzokoa borroka judizial horren hitzaurrea baino etzen izan, aurreko astean tenienteak egin bezala, kapitainak ekainaren 15ean Guardia Zibilak antolatutako ate irekien jardunaldia aipatu zuen aurrekari gisa. Haren ustez, Espainia osoan egiten dira antzeko ekitaldiak, baina Altsasun OSPA mugimendua ekitaldi hori eragozten saiatu zen. Haren hitzetan, han ziren Adur Ramirez de Alda eta Jokin Unamuno. Defentsak gogorarazi zien egun hartan Guardia Zibilek 3 lagun identifikatu zituztela eta haien artean ez zeudela pigazteak. Kapitainak onartu egin zuen hori. Hauek lirateke beste 3 aurrekariak, OSPA eguna, urriaren 12ko Guardia Zibilaren omenezko meza eta irailaren 3an Etxarrin presoen alde izandako manifestazioa. Urriaren 12ko mezari dagokionez Guardia Zibilaren arabera, gazte talde batek mehatxu egin zien bertaratutakoei. Iragan astean baina, Teresa Ortizek bertsori gertzurtatu zuen mezan izan baitzen. Defentsaren galderei erantzunez, kapitainak atzo onartu zuen OSPAk ez zuela inongo deialdirik egin egun hartan. Hala ere, garrantzi berezia eman zion Etxarrin amnistiaren aldeko eta errepresioaren aurkako mugimenduak antolatutako manifestazioari. Haren esanetan, antzeko deialdi bakarra 2017ko martxoaren 11an Iruñan egindako manifestazioa da. Errenteriako 4 gazte daude auzipetuta, terrorismo delituak leporatuta. Gainerako 6 auzipetautatik soilik 2 parte hartu zuten OSPA mugimenduaren ekitaldietan Guardia Zibilaren ikerketaren arabera. Garaiantan 17 urte zituen Aratz Urrizolak 2012an OSPA eguna prestatzeko batzar batean eta Julen Goikoetxeak 2015an bazkari batean. Defentsaren galderei erantzunez, kapitainak onartu zuen bazkariaren irudiak sare sozialetan daudela eta adin guztietako herritarrak ageri direla jaigiroan. Eta politika kontuekin jarraituko dugu aurrera. Idoia Villanueva senataria izan liteke Podemos alduguren hautagaia Nafarroako gobernurako. Idoia Villanueva Podemoseko senataria izan liteke Podemos aldugunen hautagaia Nafarroako gobernurako. Villanueva egun Madrilen da senatari. Bere izen ateratzen hasi da 2019ko Nafarroako hauteskundeetan gobernuburu izateko hautagaitzarako. Zerrendan lehen izena izan liteke Idoia Villanuevarena. Podemos taldeko zuzendaritzaren babesa luke eta baita idazkari nagusiena ere. Egun Podemos alduguk bizi duen barne krisiarekin amaitzeko modu izanen litzateke Villanuevaren aukera. 2015an izendatu zuten senatari, Nafarroako gobernuak izendatu zuen Podemos alduguren ordezkari gisa eta geroa bai EH Bildu eta Izquierda Ezkerraren babesak izan zituen. Eta Iruñan estatuko zerga agentziaren bulegoan izandako eztanda handiak kalteak eragin ditu. Suak itzaltzeko sistema automatikoko gasdun botila batzuek eztanda egin zuten atzo Iruñeko Janguasi Miranda kalean dagoen estatuko zerga agentziaren eraikinan 9. solairuan Nafarroako gobernuak eferi adierazi zionez. Eztanda hain handia izan zen hormak, ateak eta leihoak hautsi zituela. Gainera alarma sorrarazi zuen auzokoen artean eragindako zarata oso handia izan zelako. Leherketa izan zen momentuan eraikina hutsik zegoenez, ez zuen zauririk eragin, eta ez zuten inorre etxetik ez eraikinetik aterarazi behar izan. Gertaeren ondorez suhiltzaileak bertaratu ziren badaezpada arriskurik zegoen edo ez ikusteko, handik gutxira alde egin zuten ez zegoelako surik sortu. Aurrera jarraituko dugu albistekin, Ela eta Lab sindikatuak deituta Iruñeko Aitamiriren langileek elkarretaratzea egin dute enpresak inposaturiko azken murrizketak salatzeko. Hori, oporrak egin behar dituzten jendeak moztu dituzte, orduan hori egin behar ditugu malabarismoak, kintzena bat betetzeko. Orduan, presio moduan hori ez dugu nahi, eta hori, horregatik gaude hemen. ¡Peores! ¡Nuestras condiciones! ¡Más respeto a la plantilla! ¡Nuestras condiciones! ¡Peores! ¡Nuestras condiciones! ¡Más respeto a la plantilla! ¡Plantilla! ¡Más respeto a la plantilla! Las vacaciones no se tocan.
Eskubide sozialetako departamentuak gazteon justiziako eguneko zentroa jarriko du abian. Eguneko zentroak 16 plaza misto izango ditu eta bertako baliabideak beste jarduera edo programa osagarrietarako ere erabili ahal izango dira beste neurri judizial irekitarako. Hala nola, zeindutako askatasuna edo zeregin sozioedukatiboak. Eskubide sozialetako lehendakari orde eta kontseilari den Miguel Laparrak zerbitzu berria oso positiboa dela esan du, legearen xehetasun guztiak betetzen diren neurrian eta garrantzitsuenak gazteak ere askoz era egokiagoan hartatu ahal izango direla. Eguneko zentroaren egitekoa da aipatu lege organikoaren babesean neurri judizial irekiak betetzea. Programaren barrenean eskolaz kanpoko ordutegian eta egunez izaera ambulatorioarekin eta ez bizilekuarekin epai irmoan emanda eguneko zentrora joateko neurri judiziala duten 16 adingabe hartatuko dira. Lege aginduaren arabera, zentro hauek komunitatean erabat integratu behar dute eta haien konpetentzia soziala bultzatzeko hezkuntza jarduerak egingo dira. Testuan jarraitzen duenez, neurriaren xedea da adingabeari giro egituratua ematea egunaren zatirik handienean, familia giroaren gabezia konpentsa ditzaten jarduera sozioedukatiboekin. Neurri honen mendeko pertsonak hala ere bere etxean edo abegi establezimenduan bizitzen jarrai dezake. Neurri judizial hau Nafarroako adingabeen epaitegiak epai irmoan ezarri du. Neurri judizial honen helburua da akonpainamendu sozialaren eta jarduera sozioedukatiboaren bidez ordezko portaera ereduak ezartzea, adingabearen sozializazio prozesu normalizatua berrezarri ahal izate aldera. Eta Nafarroako gobernuak bertzalde 880.000 euroko laguntzen deialdia ireki du Nafarroako unibertsitatei eta garapenerako gobernuz kanpoko erakundei zuzendua garapenerako hezkuntzarloko proiektuak finantzatzeko asmoz. Nafarroako gobernuak 880.000 euroko guztizko zenbatekoa duen diru laguntzen deialdia ireki du Nafarroako unibertsitatei eta garapenerako gobernuz kanpoko erakundei zuzenduta garapenerako hezkuntza arloko proiektuak eta sentsibilizazioko ekintzak finantzatzeko asmoz. Deialdi honen bitartez diruz lagunduko dira garapen bideko herrialdeen arazoei buruzko pertzepzio soziala hobetu eta elkar mendekotasunezko munduarekiko kontzientzia eta ulermen kritikoa xede duten esku hartzeaz. Diruz lagunduko diren ekintzak 3 motatakoak izanen dira. Lehendabiziko 2ak 2018an egitekoak dira eta 3. gauzatze aldia 2018-2019 eskola urtea izanen da. Sentsibilizazio ekintzak garapen bidean dauden herrialdei eta bereziki aurrerapen maila txikia dutenei dagozkin arazoak ezagutzera ematea da esku hartze hauen helburua, pobreziaren arrazoiak eta globalizazioaren ondorio ekonomikoak, sozialak eta kulturalak ulertaraziz. Garapenerako hezkuntza eremu formaletik kanpo honek esku hartzen du hezkuntza prozesuak sustatzen dira hezkuntza asmoa eta irakaskuntza plangintza hezkuntza formalaren esparrutikak geratzen diren testu inguruetan. Eta 3. modalitatea, garapenerako hezkuntza eremu formalean, legez araututako hezkuntza sistemaren barruan jarduera pedagogikoak aurreikusten dituzten esku hartzeak finantzatzen dira. Urtean hitzeko esku hartzeak izanen dira, eskola urtearen barnean egitekoak. Eskaerak egiteko epea irekita dago jadanik eta maiatzaren 8an bukatuko da, azken eguna barne. Trinitarioetan autoa utzi eta Bilabesa erdigunera joateko aukera izango da gaurtik aurrera. Erdigune atseginago egiteko planaren barruan kokatuta dago aparkaleku berria. Ofizialki gaur eman ez zaio aukera alde zarrera autoz gerturatu ordez Bilabesaz gerturatzeko. Horretarako Trinitarioetan dagoen Urubean autouzteko aukera eskaini eta Bilabesa bertan hartuta doan egin daiteke erdigunerainoko bidaia. Iruña atseginago egiteko planaren barruan kokatu dute ekimen hau Iruña herriko mankomunitateak eta Iruñako udalak. Guztira 180 plaza daude Trinitarioetako Urubean autoak uzteko, behin bertan kotxea utzita, 16, 17, 21, 3 eta N4 zenbakidun autobusak hartzen alko dira doan erdigunera gerturatzeko. Nola ziurtatzen alda autoa bertan utzita erdigunera gerturatu nahi duzula?
Bada parkingaren hasieran autoaren matrikula irakurri eta 2 tiket jasoko ditu norbanakako bakoitzak. Autobusean erdigunera hurbildu eta gero itzuli ahal izateko aukera emanen dute edota 2 pertsona autobusez igotzeko ere bai. Tiket horiek 24 orduko balio dute. Udalak 50.000 euroko inbertsio egin du proiektu horretarako aurten. Goazen orain eguraldiaren iragapena zein den ikustera. Gaur eguzkitsu egongo da, arratsaldean bero lainoa garatuko dira. Hego-ekialdeko haize bizia ibiliko da. Gauean ahultzera egingo du eta iparraldetik finkatuz joango da. Temperatura maksimoak nahiko igoko dira. Asteartean ateri eta ostartekin zeruan, iparra haizea ibiliko da ziertzo bolada gogorrekin. Temperatura minimoetan aldaketarik ez, maksimoak asko jaitsiko dira. Apirilak 24 gaur asteartean goazen egunak utzi dizkigun albisteen errepasoa egitera titularrekin. Ostegunan emanen dute Iruñeko talde bortxaketaren auziko epaia. Altsasuko gazteen aurkako epaiketaren 6. egunean Guardia Zibilaren kapitainak lekuko gisa deklaratu zuen. Haren esanetan eraso planifikatua izan zen. Idoia Villanueva senataria izan liteke Podemos aldu guren hautagaia Nafarroako gobernurako. Iruñan estatuko zerga agentziaren bulegoan izandako eztanda handi batek kalteak eragin ditu. ELA eta LAB sindikatuek deituta Iruñeko Aitameniren langileek elkarretaratzea egin dute enpresak inposaturiko azken murrizketak salatzeko. Eskubide sozialetako departamentuak gazte justiziako eguneko zentroa jarriko du abian. Nafarroako gobernuak 580.000 euroko laguntzen deialdia ireki du Nafarroako unibertsitatei eta garapenerako gobernuz kanpoko erakundei zuzenduta garapenerako hezkuntzarloko proiektua finantzatzeko asmoz. Trinitario eta Nauto utzi eta Bilabesa zerdigunera joateko aukera izanen da gaurtik aurrera. Eta berzerik ez gaurko, zauz izan da dena, 1000 esker zuen arretagatik eta astearte hona izan. Gorritxon atsedenerako sistema hoberenak eta loaldi egoki batendako beharrezkoak diren produktuak aurkituko dituzu. 40 urte daramatzagu punta-puntako materialak eta marka hoberenak bezeroaren eskura jartzen. Deskansatzeko sistemetan aditua gara, sofak, koltsoiak, somierrak. Hurbildu eta eskuzabali jasoko zaitugu. Iruña, Gorritxo.